Ardo Espainiak zerbait iluna begiradan Arri azpitan Bueno, bakan seriaren bigarrena etorri da, gogoratzen dut, uztaila partean elkartu ginela lekun berrin beste giro batean, beste patxada batekin akaso, baina gurekin daukagu hemen, Gorka Urrizu, Gorka, kaixo, zer moduz? Kaixo, ondota zuek. Ondo. Ondo. Desberdin. Lanean oene bai. Desberdin, ez da? Bueno, toki txukunean, jo. Bai, hori bai. Aurrekoan kanpoan, gaur barruan. Jateko ikez orain, baina... Ez. Bueno, eta gainaz horretan, kontuz. Bai, Lekunberriko kroketa... Bueno, lekunberriko aztuta noka, baina, bueno. Nik ez dut aztuta. Kontuan hartuko dugu. Bueno, ez dugu labarkatzen, Osea, que... Eta ez dira barkatu behar. Nik uste ez dira labarkatu behar, gainera... Kroketekin tonteri gutxi. Banaka edo binaka? Banaka, baina bat gehi bat, normalean, 1+1, tiro libreak zela. Edota... kantu hauek bezala. Bai, baita. Ez? Claro, jolas hori egiten ari nintzen pixka bat, jolas hori. Ze, karo, ate duzu bakan bi, eta esan duzuna da, lehendabizikotako goza ikusi duena, bi alde. Bai, bi alde ditu. Bueno, hau da... Ja, beti da nik indudan gauza bat, baina orain ja esplizituki ez adierazten dudana, eta da disko bateko kantuei maila bera esleitea, edo, bueno, niretzako maila berean daude, gero irratietarako eta bar, kantu bat akuratu behar izaten da, eta hola ez. Eta debatea auki genuen hemen, bi kantuekin, nik uste nuen bat azela, gero grabatu ondoren lagunek eta lantaldekoek esan zete, bestea argita arbi, bestea da, zilarra da, singela, ez da egizer da, hola ibili ginen. Eta esan ez zegatik ez, eta aprobetxatuz gaina Beatlesak izan zian lehendabizikoak hori egiten ez. Bi alde zituen vinilo bat arduan, bueno, keinu hori aprobetxatuz eta bar, hola indegu, eta bi kantu, bi videoklip, eta dena bikoitza, eta gastu bikoitza ere bai, baina bentsat ez dugu aukeratu behar izan, zein den singela, ez da? Ez dizu galdetuko, baina askotan zifretaz hitz egitea ere interesgarria litzateke, ez dizu galdetuko. Baina, karo, askok egin duen galdera da, baina, bi kantu horiak esan edu, jaken jendea kontziente da bentsat, oso garestia den seinale da hori. Bai. Hori baino gehiago nik gintzat ezin dut. Osea, gu, karo, autoko ezpenan gabiltza ere ba, ez dago inora horatzetik. Eta, bueno, nahikoa egiteko, bueno, atrebentzia esango nuke, disko defizitario izango da, bai ala, bai, nahiz eta danak saldu, baina, bueno, nik espero dut bueltan beste formatu batean itzultzea, ez? Osea, emaitzak esan nahi dut, ez ekonomikoki baizik eta, bueno, ja bizi izan dugun esperientzia hori, eta ez dakit, ja betirako goratuko duen zerbait da, viniloa ikusi eta esango bitu, hor ere on ginen, ez? Eta, bueno, ez dakit. Badu mitomaniatik zerbait, baina niretzako, bueno, importante da olako alizienteak eukitzea, ez? Ja urtetxo batzuko dara mazkiguntan, eta ilusio hori, ez dakit, bizi berritzeko edo beharrezkoa dira alako erronkak eta. Bueno, gaur onartu behar dizut, hemen kasik prentxaurreko moduan, redakzioak hartzeko moduan ginela. Ze galderak sortzen ziren, eta galderatako bat, eta egile ginena, ez? Bueltak ematen da esaten nuen. Vale, Abi Raudera ire iritsi da. Hori ere, egin du. Zein erronka izan ditzake puntu honetan zu bezalako artista batek? Ze, klaro, gero hitz egingo dugu baina kolaborazioetan ere ja sartu zara bestenak egiten, ez dakit, klaro, bestenak egiten, bestek deitzen zaituzte, ez? Ze aliziente edo zer bilatu daiteke behin puntu honetara iritsita? Bueno, ez dakit, oso zaila egiten zaite, ez? Etorkizunak ekarriko dona kalkulatzea edo pentsatzea. Ni bintzat, bueno, gustora nabil, egiten nahi naizen bidetxoarekin, eta esan bezala, ez? Piskat aliziente edo pizgarri horiek nik uste honek egiten dietela, ez dakit. Bai bilbideari, bai, bueno, ilusio zein dako gauzak, ez? Nik proiektu berri honetan hasiera bat atera nuenetik, bueno, bada niretzako zerbait bintzat oso kariñoz egindako zerbait, bakizu. Eta edo zen esparrutan, ez? Zu bazoaz denda batera eta saltzaileak
bizi badu eta maite badu bere ofizioa, ba, jo, tratua beste bada, beste nik bilatzen dudana da gertutasun hori, ez? Eta uste dut, bueno, ba, nik fitxa guztia jarri ditut proiektu honetan, eta horrexetan nabil. Eta, bueno, ez dakit ze erronka geratuko ez ezkit pilo bat. Gehienak ere lotua daude grabaketa moldearekin, prozesuarekin eta bar, baina, bueno, oso zabala da. Horregatik esaten nuen. Claro, pasazaren etxetatik pasatera, ez? Eta... Bai, nik ere repaso egiten du, berrirekin, eta, ostia, egon naiz albinirekin, egon naiz ez dakit, ez? Hola, oso gauza... Bai, eta jende asko gongo da, albinirekin eta birro del tik pasadena, esaterako, ez? Bueno, datu da besterik ez da, ez? Baina bai, egia da, bueno. Ba, ez dakit, nikin badezake edo zeinekin dezake kasi, ez nahi zut, benetan. Baina gehiago da ilusiotik sortutako zerbait eta bueno, pixkate, bautade hori edo atrebentzi hori, ez? Hori egiteko, ez dakit, ausardia edo inkonstientzia hori, horri bide emateare bai, ez? Zegatik ez. Eta niko gogoan dut, adibidez abirru, ja, zehazki ontaz hitz egiten ari garela berrirekin ja, bere garaian ibili ginela, ez? Begira eta bar, eta... bueno, ez da ezkit. Orduko hartan deskartatu genuen, ez? Baina orain, ba, bueno, igual kantu solte bat egiteko, edo lako zerin normalan diskoak egite ditut. Claro. Baina, bueno, justo, pixkate ezintasun horrek ekarri du EP sorta hau ateratzen jutea ere bai, ez? Nik ateroen hasiera bat diskoa 10 kantu zituen, eta gero, karo, errepidera irtetzen zara eta 10 kanturekin nola zoaz, ez? Eta hor gabiltza Bakatamalo da Peiremans eta berriren kanturen bat, bersioren bat eta bar, baina nahiko nuke kantu gehiago duki, ez? Pixkate hildo honetakoak. Baina, claro, disko berri bat egitea suposatzen du kriston lana, lan ez dakit. Denbora eta batez ere pixka kontzeptualizatzea, kantuak idaztea, bueno, oso prozesu intenso eta sakona da eta ez neukan gorputzaldirik horretarako. Eta esan, igual olako mokautxoak, ez? Binaka eta serie bat eta bakoitzak hori, berabaki nun kolore bat eta bi kantu eukiko zituela, disko bakoitzak. Eta, bueno, urdinatera genuen, orain horia, eta hurrengoa gorria izango da. Bota dozu, ja. Kolore primarioak. Hori da, hortik hasiko gara gero, ja. Ikusiko dugu. Bueno, esan dugu ez, single hauek atera horretik, bakan bi hau atera horretik, kolaborazio batzuk egin dituzula. Bai. Kurioso izan da, 3 astetan, 3, eta gainera esango dizut, ez dakit konturatu zaren, zerbait badaukazu 1973koekin. Ja, bueno, bai, hor Uedatarrak, Kike González, orain diskoa. Eta zer ere bai, azkenekoa ere, De Pedro. De Pedro ere bai, Jairo Zabal 73koa da. Benetan? Bai. Habitu hori zekin. Bai, ez da, niri zenbaki bakoitiak gustatzen ezkit, eta habitu. Ez da zenbaki txarra, baina. Bai, egia esan ni, bueno, nire ibilbidea ikusi duena, badaki kolaborazioekin apur bat sordinakin ibili izan naizela beti, ez? Zan ere ikusten dut, eta gero ez da gehiago, esango nuke, badaudela kolaborazio batzuk, pixkat erdiaroan ezkontzen zirenean bezala. Nik Aragoiko koroa eta zuk ezakin nongoa, eta ezkontzen bagara lortuko dugu, ez, eta pixkat matrimonio konvenientzia bezalako zerbait, ez. Hau da, elkarrekiko miresmenetik irtetzen edo sortzen ez diren kolaborazio asko ikusten dela hortik eta nabaritu egiten da, ez, eta niri horrek atzeak egiten dit. Eta horregatik, bueno, nire diskotara baten bat gonbidatzeko, bueno, egon behar du olako arrazoi bat, ez, miresmenetik sortu behar da, eta kontrara ere bai saiatzena, bueno, ez dakit proposamen pioa jasotzen ditut, eta normalean, bueno, garai baten grifori itxi nuen, ze ez nuen nahi ere, bueno, sobreexposizio hori, ez, azkenan, pelma kantu honetan ere badago, eta ere egin ditut, kolaborazio pilo bat. Baina azken urtetan egia da, bueno, moztu nola desente, ez dut nahi, eta beti ez esatea zaila egiten da, Eta baina ez da rokeria da baizik, eta justo, hori, ez, nik ez dute munduko disko guztietan egon nahi, eta horregatik. Baina orain, Kike Gonzálezek deitu zidanean, eta ikusita gainera, hasiera batekin nola txoratuta geratu den, gertatu zitzaidan zentralera ikustera, kontzertua ikustera joan, eta berandu sartu nintzen, eta nire diskoari buruz izketan ari zen mikrofonotik.
¿habéis escuchado el disco gordo? Mikrofonatik, eta bueno, egia esan, bueno, kriston horea, ez? Era, nik uste kantu gintzan, badela norbait, eta bueno, ordune, badakidanez, miresmenetik sortzen den zerbait dela, edo, pues bueno, noski baietz esan nion, ez? Eta gero de Pedro atera zen ere bai, Merina Grisena, bai, ez nekiena da zen, eta hori nik uste estrategikoki berriz ere, holako hankasartze itzela dela, berez pilatu egin zaizkit, ez? Bat beste uda aurretik ateratzekoa zen, baina atzeratu egin zen, azkenean nik ikusten ostia. Iraian, aterako dira azkenean 3, urrian nik atea behar duen dere ezin gara, eta azaroan gira bukatzen zen, osea, 2 hilabetetan, bapatean, kriston txapa, bueno, sentitzen dut, ez da aurreko ezitako zerbait, baina, bueno, azkenean, beira, hola etorri da, eta ez du gaizki ikusten, osea, berez ez daka logika handirik, ez? Aste, 3 ostiraletan zehar, kolaborazioak eta etzen nahitu naiz, eta orain, 2 kantu berri dakartzat, orduan, bueno. Bueno, baina tarte bat egon da. Holako bombardeo bat, ez, baina, ez, nahi gabe egin da, baina bide bat, ez, berriz ere, nolabait ere, agertzen gauza berekin, zurea karri arte, eta zurea berriz ere, abisu gehiagik gabe etorri dela, esan nahi dut. Bai, lexenteko spoilerra egin dut horrengoan, Osea, pare bat egun, bideoklipa emozela, fetxa iragarri, hori antainoko gauza dira, baina, bai, bueno, ja nola abirraudekoa ja abizatuta negoen, orduan jendeak bazekien zerbait grabatuta neukala, eta logikoki bira bukatu baino lehen aterako nuela, gutxi asko, eta bueno, ala indugu bai. Baina bai, bueno, 2 kantuak batera, 2 bideoklip batera, hori ere, bueno, suizidio komertzial horrek jarraitzen du bai. Bueno, guazen, diamanteari heltzera, bueno, musikatik hasiko gara, eta da, introko riff hori. Bai. Riff hori, soinuz desberdin dator. Ai, ama. Iker, eta bere analizi ziru jaba da. Ikusi duguna da, estudioko argazkian, 3-5 batekin zaudela, okerrazpan naiz. Bueno, 3 Ez da 3-0 da, 3-0. Bai, nire, Chicago, hori erosi nuen paiola grabatzerakoan horre. Hori, 3-5 bestea da. Bai, beltza. Beltza da. Baina, gero bideoklipean, bai. Ah, amigo. Lennon Enriken bakarra agertu da. Jode. Al detalle, Baina, beretan esaten dizut, entzutean esaten nuela, gitarra hau, ez diot gorkari entzun. Ez diot sekula entzun. Esan duzu pedali gabe, efekturi gabe, horrela grabatuta dagoela, baina ez dakidana da, riff hori ze gitarrarekin dagoen grabatuta. Ez, 3-0 horrekin. 3-0 horrekin. Bai. Geroan bazegoen, egia esan, abirrodi buruz zerbait esan behar badut, eskasa edo, pixkate, instituzioaren mailan ez dagoena da, baklaina, ez? Hau da, han alokatzeko daukaten materiala, ez? Guk espero genuen, ez dakit zenbat, gutxienez 73ko zerbait, ez? Amplizarrak eta bar, eta ez zegoen alakorik. Dena zen nahiko berria, eta, karo, problema da orain Londresera pues, eramateko abioian eta bar, eraman genuen 3-0 hau, eta Hofner bajoa, ez? Bai. Eta horrekin moldatu ginen, besterik ezin genuen eraman. Eta geroan, eskaini zizkiguten gitarrak, ez diren bat ere vintage eta zaharrak edo, bueno, gu orain gabiltzan material horretakoak ez ziren. Eta SG bat hartu genuen azkenean, eta Jordiren gitarra gehienak SG horrekin grabatuta daude. Baina ez dago ez dugu pedalik erabili, eta ampiak ere oso ohikoa dira, eta nahiko berriak, oza, alde hortatik, bueno, egia da, hemengo estudio top batean, bueno, lortu dezakezula askoz ere material finagoa esan dezagun. Baina, bueno, gero mikrofonia exagerazio bada. Alde hortatik, bueno, ikaragarria da eta ala, bueno, grabatzeko gela eta barriz, baina, bai. Ez galdetzen hori, zekero, karo, bideoklipen ikusten darreken bakar hori. Ba, hori nerea da, ez dut bideokliparako hartu, hori, gitarra hori hartu nuen. Plazaratu duzu inoiz? Ez dut inoiz jo zuzenean, ez. Etxean erabiltzen dut, eta nahiko bihurria da, soinu aldetik, baitu potenziometro pila bat, ni bezalako traketxo batentzako, eta ez diot errapatu, eta hasiera baterako eraman nuen estudiora, eta saiatu ginen hola, niri ilusio egiten zidalako, eta oraingoz ez du lortu. Baina, bueno,
Eta esan, bideokliperako zentzu guztia dauka. Hofnerra. Hofnerrakin bagabitz, aspaldia. Hofnerra ja txertatuta zegoen, pianoa, bertakoa, erabili duzu, eta, karo, ja Lady Madonna eta Habladiko piano. Horregatik, eta nola baitere enpakatu egiten zuen estetika guztia, eta Beatlesen zera guzti hori, ez? Olako keinu txikiak badaude. Gero beldurra emate di, joder, men gabiltza Beatlesak gora eta bera, ez? Eta ni ez naiz batera ditua, ez naiz kolekzionista obsesibo horietako bat, diskoa badauzkat eta entzun ditut, eta justu hasiera bat konposatzen arintzela ariketa hori egin nuen, ez? Paseora irten eta egunero Beatlesen disko bat entzun, eta zerbait geratuko zen behar bada hortik, ez? Baina, bueno, gehiago da, mitomaniatik datorren zerbait, ez? Eta bueno, esaten izuna, ez? Hori da, ez dakit nola esan, da musika popularraren epizentro izandako toki historiko ikoniko bat, ez? Eta hor egotea eta zeta grabatzen gainera gaur egun, pues hori da esperientzia bat, eske ezin da ordaindu. Bueno, hor instrumentuak aipatu ditugu, baina kantua esango dugu, nolabait ere diamantea dela hasiera baten eta bakan baten jarraipen gehiago ematen duena, naiz eta piano hor dagoen, basua eta kutxetxeko marka bihurtu direlako, bueno, hor pentsatzen dut, ez? Jordi eta Joan da tartean, eta horrek ere baduela eraginik, baina soinuan ere, ez? Esan nahi dut, ja etxeko marka bihurtzen ari zaretela denon artean hori. Carlos Arratzegi egon da grabatzen, baina... Bai, bueno, ez dakit, nik ikuste ditut pixkat, jarraipen modua, bai, baina egia da... Bueno, nolabait ere estudio zaldatzen duzunean eta ez daudenean zure gailuekin eta bar, esan nahi dut, hasiera baten oso kontrolatuta geneukan. Hori Jordi eta Joan etxean zeudelako, etxeko zapatiketan kasi, eta hor bai, bueno, maisu direla, soinu hori errapatzen eta bar, ez? Eta bakan bat erean grabatu genuen, eta hori bai dela niretzako jarraipen, bueno, ia egon zitezken hasiera bat diskoan, ez? Eta aldiz hemen, bueno, uste dut soinua beste nolabaitera jontzaigula, eta ez garela obsesionatu gainera hasiera bat imitatzen, baizik eta, bueno, beste bi kantu EP-etan egite honek badu abantaila hori niretzako dela, bueno, azkenan dirala bi kantu eta independienteak izan daitezkela, ez? Naiz eta beti lotura bat egon, eta egia da, bueno, ni orain harrikada honetan dagona, eta kontzeptu sonikoa esan dezagun nahiko solidoa dela eta koordenada horietan mugitzen garela, baina koordenada horien barruan, bueno, nik uste beste aldarte bat daukatela kantu hauek. Bai, aldartez bai. Ez dago Bai. Baina bai, bajoa eta bateri hori, eta bai, bateria behar bada ez da egin esto, baina bajoa, ez dago bajoa izaten da normalean, instrumentu klabe bat edo inor kasurik egiten ez diona, baina uste baino zer esan handiago daukana, ez? Azkeneko emaitzan. Eta, bueno, hor daukat bajistarik onena. Hola, netzako. Bai. Barbaridade, bada. Erakutsi du, bide guztian erakutsi du, eta egiten du. Ez zuko esan duzuna, basuaren askotan ez gara konturatzen, baina, bueno, pixkat belarria fintzen baldin baduzu askotan, ez? Toki batetik kanpora, identifikatu dezakezu zenena den kantu bat basuaren arabera. Bai, hola da. Hori Bai. Horrela da. Bideoklipa iruditu zait erdi distopikoa. Diamantearena, erdi distopikoa iruditu zait. Eta hor badaude, bueno, bi gauza ez, Arribitxi izenak eramatea bi kantuek, hori uste dut ez dela kasualitate bat. Hortik etorreko zen zerara, ez? Arrobi iraoskia, bueno, errotzera, joatearena. Baina badu olako futurista distopiko puntu bat lehendabiziko klipak, gero gainera fosilak agertzen dira. Ze hostia da. Bai, pixka bat. Bai, Arrigurikoekin egin duzula. Bueno, Arriguriko olakoak hau ez da kasualitate bat. Ez, Arrigurikoekin egiten. Bueno, aspaldi neukan agendan ere eurekin lan egiteko gogoa. Iritzu zait oso, bueno, euskal eta ez euskal bideoklipi gintzan, ez, jarri dutela la marka bat eta kriston maila daukatela, ez. Eta gogoan neukan ere, bueno, pentsatu nuen kantu hauekin, kantu hauei bentsate dola soporte visuala ere ematea. Eta bi bideoklipena okurritu zitzaigun, alde bikoitza zuenez, eta bi
bideoklipak konektatuta daude. Ez narratiboki, dependentea dira, baina bai estetikoki eta badituzte elementu batzuk komunean, ez? Eta mineralen asunto hori, gero Lukiko bajistak, Antxonek egiten ditu eskultura batzuk, hola irude hortan, eta hor agertzen direnak berea dira, eta bueno, bide nabarren mendik eskerrik asko, bideokliperako usteagatik, ez? Eta bai, bueno, ez dakit distopikoa, baina bai misterio puntxo bat daukala, ez? Eta badago zerbait hor bilaketarena, sorkuntza den bilaketa prozesu hori islatzen da nolabait, eta gero kontzeptua gehien bada ere bai, bizi dugun mundu krudel, saturatu, azeleratu, ero, txoro, eta ez dakit, kamildegiran doan mundu itxusi honetan, bueno, irtenbidea izan daitekela, irtenbidea edo oraleku bat edo helduleku bat dela edertasuna edo gauza txikien zera hori, ez? Eta bueno, pixkat arribitxien zea lotuz eta bilaketa horretan, pues, nolait ere denok gabiltza, bai, honi behintzat oraintxe fase horretan nago, ez? Pixkat, artearen bidez, edertasuna eta xamurtasuna kasi arma politiko gisa erabiltzen, krudelkeriaren eta zinismo imperante honen aurrean, ez dakit. Uste dut hori dela gure ekarpenetako bat hoixe izan daitekela, ez? Bai, esaldi markatua bada, ez? Diamante landu gabea da gure samurtasuna. Baina, esan duzu, ez? Sorkuntzaren inguruan hitz egiten duzula, baita, ez dakit zure emozio batzuk hortik ere baote dauden. Bakardade habitatu galdu bazara abisatu. Bakarrik egoten ikasi behar dela diozu nola baitere, baina itotzeko puntuan ere aurki zaitezkela. Ze gero gainera esan duzu, aspaldi da gauaren erdian esnatzen garela, itxaso hemen hasten da, nik hor rollo depresibo total bat ikusten dut. Hau da, nik gau ere esnanago, itxaso hemen hasten da, olatuak irentxiko nau. Bai, badago kontraste bat, ez? El riff hori nahiko iaia dantzagarria dela esango denuke, baina gero letra, bueno, reflexibo eta ez dakit ilun xamarran, ilun puntu iluna beti gustatu izan zait, eta artean gustatzen zait. Alako zerbait dagoenean, ez zerbait zikina edo iluna, ez? Eta, bueno, hola atera zaizkit, ez da biletutako ezer. Gero ateratzen ditut konklusioak eta ohartzen naiz orain hortaz, ez? Da, dantza egitea bezala, baina triste, holako inkoherentzia moduko bat, talka bat. Baina, bueno, emaitza gustatzen zait, ez? Osea, izan ziteken, beste letra bat jarrita, izan ziteken Ibizako terraza bateako kantua, baina ez da. Da beste zerbait, ez? Orduan, bai, letra esati dizut, hor, pivotatzen nabil azken aldian lehenengo pertsona singular eta pluralen artean. Eta hau pixkat igual lerratu da pertsonalerako oso, bueno, garai konbulsoa edo bizi izan dut eta ez dira urte erresak izan eta bueno, hori azkenan islatzen da, azkenan egiten duzun hortan, ez? Baina nik sensazioa dut hori, osea, nik ez nekien zerri buruz izango zen, ez lehen komentatu dut, ez, eta hala da. Zerbait sortzu duzunean, eta ja emaitza ikusten duzunean, niri prozesua gustatzen zaitez, paseo hori, bibilbide hori, eta gero emaitza ikusten duzunean, lehen etzegoen zerbait hor utzi duzula, hori guai dago, ez, baina prozesua gustatzen zait gehien bat, ez. Eta gero ja, bukatzu zunean, halako sensazio irreal bat sortzen da, eta hor dago kantua, disko bat, bi kantu, diamantea eta zilarra ditzen direnak, gorkor bizuk indakoak. Zain izut, ez neukala nik aurretik plan bat hori egiteko. Izan ziteken hau, izan ziteken ura edo ura, ez? Eta sensazio irreal bat da, gehi, ja kantua publikoa dela, eta norberak atatzen dituen zera horiek, ez? Orduan, bai, hor diluiteten da pixkat asuntoa, eta, bueno, gauza politia da, baina nik beti dauka sensazio hori pixkat, bueno, harritu egiten nago oraindik, ez? Ez delako plan prekontzeitua, daizik eta, bueno, hortan bukatu da prozesua, ez? Baina izan ziteken beste bat, eta, bueno, ontaz ere harritu izan naiz, ez? Hasiera baten bat hori hortik zetorren ere, bai, ez? Hartutako erabakiek eraman dute diskoa hau izatera azkenean, ez? Badoa izten, eta norabaitera izten zara, baina
hartu zenezaken beste bide bat eta beste hasiera bat izango zanura, ez? Eta sekulaz dakizu gainera nolakoa izango zen, ez? Igual hobea zen edo euskalo. Bai, gero hor, auskortasunaz, nik uste dut harremanen auskortasunaz, urrun dagoen agertu nahi izateaz, momentu batean galduta ere ikusten zara. Super galduta eta norbere hor esaten du estribilloan, ez? Ni naiz nigandik urruntzen etengabe, eta sensazio hori izan dut. Aldatzen goaz, evoluzionatzen, ez dakit, eta zahartzen, ere bai. Eta, ardurak, eta, holako gauzak, eta bai, sensazio du batzutan, aldatzea normala dela, baina ezote duzun bidean batzutan zure esentziatik zerbait uzten, ez? Eta, burujan hori badaukat, eta hor dago. Bai. Eta sorkuntzaren zer hori azken esaldian, ez? Batzuetan galdu besteta irazi, gaur ez dut ezer idatzi. Azar egingo diogu, ba. Egunero ezin da. Ez. Niko gogan dut horre berrirekin aria grabatzen ari ginela Ross Robinsonekin, hor Los Angelesen, eta oso prozesu luzea zen. Egon ginen ez dakizen bat egun. Baina hilabetetik ora. Eta baina hau da pilota partidetan bezala, ez? Gero tiempo real, osea, ez dakiz zein izan zen, ez? Eta igual egun batean hartzen zuen pikapa eta joten ginen Berizetik Los Angelesera, bera, celebrity bada, eta igual onbilatzen zuten, ez dakiz disko aurkezpenera, eta gu joaten ginen Ross Robinsonekin. Eta bidean esaten zigun, ez aztu mutilak, hau ere diskoa grabatzea da. Eta igual egun hortan ez genuen zer grabatzen. Baina berak zaten zuen esperientzia hau, elkarrekin jutea, ez dakiz zera, faldu kontzertu bat ikusi bueltan, eta bihar berriz ekitea, ez dakit aitzakia bat zen edo ez, baina hori zaten zuen ez, eta saldi hori geratu zitzaidan ez, hau ere diskoa grabatzea da, eta batzutan gertatzen da prozesuan, egun batean ez duzula zer idazten ez, baina lanean zaude, eta gero zerutik esaldi biribil bat etortzen zaizunean, minutu batean, da kasi errudun sensazio hori daukasunean, edo ez baian jartzen duzunean maila emango ote du esaldi honek, hola hain azkar etorri den estrofa honek, zegatik izan da hain azkar. Behar bada pasaitu zulako 5 egun ezer idatzi gabe, ez, hor, eserita, ez dakit. Edo lo hartu ezin da. Edo lo hartu ezin da, baita. Etortzen direlako, nire guztiak etortzen direlako. Hori, diamanteari dagokionez, ze entzuleri esango dugu, bukeran entzuko ditugula biak segidan, ikuste dut horrela merezi duela entzutiak. Gustatzen zait hori eta baten batek komentatu izan ditez. Oraindik hola ez dut komentariorik irakurrita zer, baina lehenengo erreakzioetan bai esan diate dupla bezala oso ondo funtzionatzen dutela, ez? Osea, bata bestearen jarraian entzuteko beharra daukala. Adibidez gure soinu teknikariak, edo, lagun batek ere esan dit hori, ez? Eta beitu. Ia nahi gabe ateatzen zaizkitolako kantu soltearena ez da nere jokoa. Gertatzen da. Bai. Zilarrara pasatzen gara eta zilarran lehendabiziko elementua, biolina, hau etzen egun kontatu. Ez, hau izan zen gauela batean etorri zitzaidan arreglo bat, eta bai, Maria Pereira grabatu du, bestei gabe, ja, banikoa irekin genuen, ez? Abirrauden geundela, pianoarena ere adibidez etzegoen aurretik prestatua. Eta han ikusita, han zegoela aukera hori, 3 piano zeuden, eta hori dira barbaridade bat, nola sonatzen duten, eta bereziki hau erabili duguna, oso soinu berezi Bietan bera iralita dago? Bi kantuetan? Osea, ez, bietan dagoena da, piano ekola gigante bat, hori dago bi kantuetan, eta gero zilarran dago piano perkusibo, bai. Zubi hortan hor bai egin genuela ja, hori ez, Beatlesei olako keinu homenagio bat, bai. Eta hori adibidez, lokalean ez genuen landu, noski. Baina han ikusita hori zegoela eta aukera, eta esan zu, zegatik ez dugu sartzen olako zerbait, ez. Azken aldean olako gauzak ditugu, ez. Claro, olako musikariekin ere, bai, ez. Jordi Mata alboan eukita, erresagoa da, olako gauzak improvisatzea, ez. Hain denbora gutxian, ze azkenean egon ginen 2 egun, ez, besterik, ez, eta erdi presaka azkenean, ze, claro,
esperimentatu dugu, baina aldi berean bukatu beharra geneukan, ze ja aldia geneukan urrengo gunean, hola. Eta 8 bukatu behar da, bai ala bai, da ordu estra zen, ez dakizen, bale, galdetu genuen nola, azkeneko gunean nik ikusten genuen, igual ez genuela bukatuko, eta bidalinen email bat hola harrerakoi, eta ez dakizen 600 libra orduko pasatzen bazinen. Extra, eta bale, ondo. Botila, 8 bukatu behar du, bai ala bai. Bukatu behar da. Exagerazio bat zen, bai. Bueno, orduan, claro, estudian urte zaizkizu gauza asko, baina kasu honetan, bueno, bai, saiatu behar ginen, ez, behintzat, ezinbesteko gauza grabatzen, ez, eta mikrofoneria aprobetxatu, eta gelak ematen zigun soinu hori, eta, bueno, hortan zentratu ginen, bai. Maria nondik ateratzen da, Maria Perera? Jordiren, bai, bueno, talde batean aritzen da, eta nik esan nio, nik nahiko nuke biolina hemen grabatu genuen bero bueltan, Ados. Bai, hori izan zen olako, bai, overdub, rekordin bat, gero bueltan egin genuena. Ados. Bai, ze txokatzen zurik hemendik hori egiteko bakarri arreglo txiki bada, orduan. Ba, nik esaten, bueno, berez gainera zalantzauki genuen zen nik esaten, nik entzut dut hor biolin bat, eta hori tortzen zidan beti, eta jordik esaten zidan, pues egin dezakegu igual pianoarekin, edo beste zerbaitekin, nire ilusio egiten zidan, eta bueno, azkenean bueltan, esan zidan, ni da lagun bat, txetik gertu bizi da, eta atxalde baten egingo dugu, eta hola. Eta elementu sorpresibo nagusietako bihurtu da kantuan, Bai, sexakir, bueno. Bai, denok, benetan, hola, punk, egiten dugu momentuetako bada esateko, biolina, txemen ze pasatzen da. Ja, gero, zuzenekotan ze martxa. Bueno, hor daude, gero, pianoan sartu horretik, koroen konponketa. Horrentzuten den reberra bertakoa da, aretokoa da. Bai. Era bat. Bueno, efektua egongo da, baina... Begira. Ez da soinu bat delako oso... Bai. Bai, eta gero... Bueno, koroak eskatzen ditu. Eta ze agudoetaraino iristen zareten. Zureak dira agudoenak. Bai, bueno, nik egin ditu denak. Denak zureak dira. Bai. Ados, uste nuen baten Jordik egin zuen baten bat. Ados. Hori ere bueltan egin genuen... Ados. Osa, bueltan egin genuen atxalde bat, olako txorrada bukatzeko perkusioko gauza txikiak, biolinaren asunto hau, eta aprobetxatu genuen ere bai, koro txiki batzuk sartzeko. Bueno, oso gutxi, Eta hor bai sartu zuela Jordik, venga, zuk ere bioke onden hor, atxalde pasata. Eta hor egin genuten bai. Hor badago koro potente egin da. Bai, badago... Bueno, eskatzen zuen kantuak, eta nik uste baduela hor... Bueno, zilarra da... Nik uste igual kantu pop konbentzionalago bat, nolait esateko, nahiz eta bere gauza asko pasatzen dira azkenean, pasaje asko daude, eta zalantzetako bat, singelarekin eta hori zen, alde batetik zilarran pasajes berdin gehiago dago, eta badago, behar bada ikutu bitelianoagoa dauka, besteak baino, baina niretzako igual diamanteak bloke bezala, kantu bezala igual, ez dakit hobea, baina bueno. Orduan horregatik uste dut komplementatzen direla ondo, ze bate dauka rifa, eta hor tren bat bezala dijoa, pum, aurrera, eta bukaera hori dauka, eta aldiz bestea jostariagoa da, zilarra, eta bai, koro gehiago eta alako gauzak, detaietxoz beteta dago, Eta pianoko zatian, bueno, baten etorreko zaio, hola da, noski etorreko zaiola, baina, zati horren bukaeran, niri, eta ez dakit horrekin loturari baduen koloreak, Here Comes the Sun. Bueno, bai. Bai, bueno, hasiera baten ere badago Here Comes the Sun bat, hombre, eske kantu puska hori, jo. Bai. Bueno, esate dizut, o sea, propio, izan da, bai, zati hau pianoaren keinu hori, eta hor ja gure artean ere barre egiten genuen esaten, jode. Hemen gaude ja, kalzonkita, esaten dena, bai. Hemen ja, mozor hori gabe, eta propio horretara pixka jolasetik ere badauka, horrek. Baina bai, eta ia esan korokin oso gustora, iruditzen zait,
bueno, baduela zerbait argitsua kantuak eta gustatzen zaitu hori. Bai, gehien alden duden abestia, bideo honetan. Bai, igual bai. Ez dakit. Gauza batzuetan akaso ez, baina akaso Nik berez izango badaukaz zuzenekoetan Hori. jotzeko iruditzen zait repertorioari emango diola olako beste freskura bat. Bueno, ez dakit. Orain gabiltzan saiatzen kantua eta bueno, ja forma hartzen ari da eta bai. Bueno, zuzenekoak aipatu horretik, letrara. Letran ere sartu beharko dugu zilarran. Ze, hainbat gauza daude. Nik ikusten dut, lehendabiziko estrofan, zalantza. Bigarrengoan, nekea. Eta hirugarrengoan, ondorioa. Hau da, zalantzaten nekeren ondorioa, negarra. Ez? Nola ere hori ikusi dut, baina gero, badaude, esaten duzunean, batzuetan izena azten dut, eta munduak berria ematen du. Bueno, hori, badago, eta nik baditut 1000 motibo. 1000 motibo zertarako, zure izena azteko? Bai, edo beste norbait izan nahi izateko, edo, bai. Nahiko gauza rekorrentean ere kantu gintzan ere, bai, azken aldian. Ez, gehiengoak beste nonbaiten egon nahi luke orain, ni naiz nire gut, osea, ni naiz nigandik urruntzen, bai, badago hori, norberi izenaren karga, edo norberi izanaren karga ere, bai. Eta, bai. Izana ezina. Hori da eta ezina, begitu, bai. Pues berriz bueltatzen gara, iturburura bueltatzen gara, ez. Bai, badago zerbait hortatik. Bai, nahiko reflexiboa da, eta bueno, gero iritziaren asuntoare bai, ematen du garaioetan, ez, berehala eta oso iritzi argia, ikusi behar duzula edozein gairi buruz, eta, bueno, ni entzaten naiz olakoa, eta uste dute gauza batzuek benezi dutela beste denbora bat, beste detaile bat, eta, bueno, baina bizigaren garaian, ez, eta mezu argia, berehalakoa, eta xalekoa nahi dugu, eta ez da iritzirik ez daukadanei, baizik eta, bueno, eraikitzen ari naizela, ez, zenbait gairi buruz adibidez, eta behar bada, ez daukat iritzirik, oraindik ez daukat iritzirik, ez, gero okurritutzean, hobeto zen, hola, ez, baina, bueno, jazta. Baina, kantu gintzen nuen. Gero, esan duzu ez, abiadura eta berantetxita gaudela ja da, eta, bueno, hor, zuk esan duzu ez, eta esan zenuen, erritmoa naizen nola zuk markatu, eta ez industriak, ez, nola baita ere, zama hori ere etortzen da gainera? Ben ja errotan sartzezarenen berriro diota? Bueno, denok gaude horrez, meta dizketxean, bai, azkenean, hola da. Baina, bueno, monstuaren barruan ere badaude mailak, eta bai, saiatzen naiz, eta artistiko kizkaintzen nahi naizelak, koherentzia bat izan dezan, gauzak egiteko orduan, ez, eta aurkezteko moduan. Batzuta lortu duzuta, beste batzutan, bueno, ez. Baina, bueno, nik jartze dudana zuzenekoen eta musikaren mesedetan, esan nahi zute, bueno, orain EPak ateatzen nahi naiz, eta igual arrazoia izan da hoxe, ez, behar nituela kantu berri batzuk, eta baina, bueno, hor joko honek ekarri ditu, hori gustatzen zait, nola kateatzen diren gauzak, ez, eta jakin gabe gainera, ez, eta ze gauza ederrak kateatzen diren, bai akatsetatik eta bai olako imprebistoetatik, eta bueno, bai sentitzen nuen bakan bat egin nuenean, kriston esfortzua da, bi kantu egitea, eta ez, sentitzen dut nire habitat naturala dela disko oso bat, ez? Eta ez kantu solteak edo bi kantu, baina, bueno, hori ere ikasi beharra dago, eta hortik ateatzen dira beste gauza batzuk, eta pentsakera horrek, bakarrik bi kantu dela pentsatzeak, pues, ematizu bidea jokatzeko, ez? Modu askotan. Adibidez baldintza jarriz, eta diskonetan adibidez, ez? Bakan bat izan zen, dagoeneko zuzenetan jotzen ari ginen kantuak ziren, ez? Eta grabatzea erabaki genuenak. Eta hontan adibidez, izan da olako berehalakotasun bulkada bati eusteko zera bat, eta ariketa hori jarri nion ere buruari, ez? Bata zen Diamantean gogoan dut eta grabatuta dut gainera horre gizonan ensaio bat egin genuen, eta hala berotzen ari ginela, riff bat jotzen hasi ginen, honen oso antzekoa, eta grabatu egin nuen, eta esan, ostia, hemendik abiatu barut, eta aldela hemendik ez urrundu, ez? Eta lehenengo bulkada horri eutxin, ez da gero 11.000 buelta bat dituzun, horra bueltatzeko, baina hor dago, ez, esentzia hori.
Eta zilarran aldiz, gogoan dut, gitarra gustatzen dizkizu. Gilda erosi nuenean, Zaragozan jotzen genuen, eta soinu frogan atera nuen, eta da gitarra horrekin atera nuen lehendabiziko rifa, esan dezagun soinu froga hortan. Ados. Eta grabatuta dago, eta soinu froga beti izaten dut direla momentu bat nahiko magikoa, eta hortik ateratzen dira askotan ideia interesgarriak ez dakit nahiko puruak direnak. Ez zaudelako propio konposatzen teorian, orduan. Eta soinua taldea daukazu ez dakit zer pasatzen den hor, baina ez da lehenengo aldia, gogoan dut zaldi zauritu adibidez, edo pegin eman zen kantu batzuk, eta soinu frogetan sortu izan direla, ez? Eta hau izan zen, Gildarekin lehenengo soinu frogan atera zen zerbait. Estribioa hortxe zegoen, ja. Osa, tabada tornegarra. Eta hor, tabada tornegarra kasi da zerbait fonetikoa. Ondo sartzen zelako eta musikalki bazuelako emozio bat, eta ez da behar badanik negarrez negolako, baina hola sortu zen, eta gero, hasierako pizgarri hori o txinparta hori izan zen, ez? Eta saiatu naiz, hortik ez aldentzen. Gero okurritzitzea izkidan beste saldi batzuk, eta zen, negarra igual pizka txisi, ez, igual. Eta hola da, baina gero zaten, lehenengo ideiak normalean honena izaten da, ez? Eta puruena, eta nahi gabe egite duzun hori, ez? Eta horri eutxi diot. Hor zizurren ikusi zara, zizur nagusiko kaletan, bideoklip horretan. Bai. Bai, dena Nafarroan grabatu dugu. Bai. Hasieran, benik esan gizute, hasieran, begiratu kreditotan eskerrak hartzen zuen. Notzegoen arrobia, zesatuen ze arrobia dago. Herritik gertu ere baduzu arrizko arrobia. Aldatzekoa, bai. Aldatzeko arrobia. Hor gainera bertsolari eginda dago pelikula. Bai, zati bat, ez? Ba, saiatu ginen, baina ez dugu lortu. Nik horregin nahi nuen txikitatik. Jode, bai. Tokia iruditzen zait espektakularra, baina bueno. Claro, eta gero pentsatu nuen arrigurikoak izan da kaso ereño ontzela. Ereñoen beste badago. Eta esaten nuen, eta, utzi duzu, eskerrak emateagatik horra gertu da, non den, eta ez, baina... Bai, oskia etxetik oso gertu, hori da. Nik gertuago nahi nun, baina... ezin ez da posible izan. Abi Roder ez dago gertu. Hori ez dago gertu ez. Jode. Birabukaeraren hasiera ja eginda, Bartzelonako La Paloman. Ze tokia ederra izu? Bai, barbaridade bat. Nik uste hor... Nik nuen ezagutzen. Ni enitzen egona, baina entzuna neukan Bartzelonako salari politena zela espalditik. Gero gonda 16 urtez itxita. Eta hau da 1903ko pixka gizonako rolloa, baina Bartzelona batean, eta da dantzarako saloi elegante bitako bat. Oraindik ere igandetan egite dituzte dantzaldiak. Eta, orain berriz ireki dute, eta baldintzak aspaldi baino desentez hobea dira orain. Ein batean, ze gero ordutegi aldetik ere nahiko berezia da, 9:00 bukatu garuzur, kontzertua izan zen. Bai, hori infantil, esan nuen mikrofonetik, pixkatu hola zen, 7:00 eta... Baina, netzako proiektu honekin tokiak ere badu ere garrantzia, eta La Paloma, izan da netzako, azierto bat, ez? Horre egitea izan da oso berezia. Claro, orain ulertu dugu zergatik zen, gero ikusi ostean ulertu dugu, karo, birabukaerak antzokietan, orokorrean, ez? Antzoki estiloan edo Santanak enduta, ez dela antzoki, ez? Bai. Badira... disko hau... Toki desberdinetan, baina bukatu antzokien egiten da, eta birabukaeraren hasiera antzokian, ez? Hasten da, eta estetikoki ere, goxotasun, gertutasun hori guztia ematen du. Bai, batzuk barra falta motatzen dute, eta batzutan gertatzen da ere, bai. Gertatu izan zaigu, Arriagan abidez, oso kontzertu hotza izan zen azkenean. Oso ez dakit. Baina nahi baino hotzagoa, bai. Azkenean badute toki hauek olako solemnidade bat. Ez baduzu lehenengo kantuetan hori gainditzen, gero oso zaila da jendeari beldurra matio ez du egiteak eta dena. Orduan sortzen da horrelako gehiagizko errespetu bat eta zaila horri buelta ematen. Orduan
espero dut azkeneko kontzertuan horiz gertatzea, jendea zutitzea, o ezakit zer, hemendik abisua. Ja eskatzen duzu, hasi aldez aurreko eskaeraz. Ez, gero izan ditugu, osea, handela gutxi getxo jo genuen horre musike barren, eta izan zen barbaridade bat. Igual jirako kontzerturik onenetakoa, eta eserita zen ere bai, baina sortu zen alako giro bat, eta gu ere inspiratuta, ezakit zer, soinua ere itzela, eta izan zen guretzako behintzat, denok ados geunden gainera, ez? Da, jode, bai, ze pasatu da horrez. Eta, bueno, ia bukaerako hauetan alako zerbait lortzen dugun. Bai, bukaerarako, azkeneko hilabetetan darabazun taldearekin izango zara, okerazpa naiz. Ez? Eta ez dago sarrerarekin jon? Edo geratzen da nonbait zerbait? Ez da geratzen, ez. Ja, nire ez dakit nola esan, baina oso eskertuta nago, irutzi zait, izugar, ez dakit. 10.000 lagun dira, azkeneko, dena batze bat ez gutxi gara, azkeneko kontzertu hauetan bilduko den jendea, ez? Olako proiektu bat ikusteko, ez dakit. Pues, eta 110 soilik izango du disko eskuratzeko aukera? 110, ez? 1000 aterako dituzu, ez da? Bai. 10.000 izango badira, 110 bakarrik izango. Ez dakit iritsiko diren kontzertuetarako, bueno. Bai, preorderra ireki dugu, gordeko ditugu batzuk, baina ez dakit iritsiko diren esan nahi dute fabrikatik. Bai. Gaina ez dut esan nahi, gero konprometitzen zara, eta gero, viniloen asuntoa, eta justo zazpiatz beteko hauek, areta gehiago. Begira. Ze normalak egiten dituztenean, bueno, proiektu baina plantxaz aldatu behar, ez da justo, vinilo txikiak egiteko oso jende gutxik egiten du, eta makinaria geratu behar da, aldatu zaizer, orduan tartea bilatzea askoz zailagoa da. Orduan, bueno, gero burua komplikatzen, beste behin ere ez, baina, bueno, ondo geratuko da. Ondo geratuko da, eta, bueno, esan duguna, 1000 izango dira. Preorderra martxan. Nik egia zan, zuzenekoetan, ez dakik, gozatzen ari naiz pilo bat, eta iruditzen ze, batzutan musika lasaia egiten ari naiz edo, ez? Eta igual historikoki euskaldunok lotu dugu hori goibeltasunarekin edo, ez? Eta nik neuk ere aldarrikatu izan ditu kanta goibelak, ez? Niretzako ez da disko goibel bat, eta zuzenekoetan niretzako argia dago, oso zerbait argitsua da. Nik ikuste du jendea irribarre batekin joaten dela kontzertuetatik normalean. Jende asko, eta hori da, barbaridade bat, eta ikuste ditut, baliagarria zaien zerbaitekin beteta jungo balira bezala, ez, etxera, eta hori da sari bat, eta kasi nire burua erabilgarrita dena sentitzen dut. Eta funtzio bat ikusten duzu musikari, eta zerbait sendagarria eukiko balu bezala, ez? Edo aringarria, edo helduleku moduko bat, garai ziniko eta ilun hauetan, eta bai, iruditzen zait oso gauza polita gertatzen ari dela zuzenekoetan. Bira bukatuko da gero atxedena. Gero atxedena, bai. Bai, atxedena eta galdera ikurrak berriz. Hola, mina batzuk balia bezala, bakizu? Bai. Hola, batzutan mina zelai bat. Bai, galdera ikurra jarri behartzela batzuetan ez zapaltzeko mina. Bai, hori da. Bai. Bueno, hortxe gabiltza, lantalde osoa hola dago. Erdi pozik, azkenean 21 hilabete izango dira azkenean. Ez da gutxi, kasi 2 urte errepidean. Eta tartean grabaketak eta bidaiak eta bar. Baina era berean, pixkat triste, oso polita izaten ari delako, eta kriston giroa daukagu, talde barruan, bai musikaren artean, lantaldea. Ez dakit momentu gozoan gaude. Orduan hori bukatzeak pena ematen du, eta baina geratzen zaizkigun 8 kontzertu hauek nik uste bereziak izango direla, eta hor, saietuko gara. Pila kargatzen, eta gero datorrela hori ez dakit. Egia da, nahiko inspiratuta sentitzen naizela, edo gogotsu. Baina hori izati dizut orain, gero bukatzen dudanean beti behar izaten dut olako, bai. Eta ondo dator, gainera beste zerbait sortzeko, oxigeno pixka bat, eta proiektutik aldentzea nola baitez. Baina, ez dut uste gehiagit harratuko dudanik.
ez beste la urte, desde luego. Bueno, etorri esan duzu, etorri behar duenean, eta datorrena datorrela. Ba, gorka horrizu. Bukaera honetaz, 8 kontzertu honetaz gozatu, eta eskerrik asko. Ni esker, zuek, arreta edik. Eskerrik asko. Bai.